Gora eta gora, gure Itziarri Ituño, noski baiet, hauteskunde kanpainako datarik ez dugun honetan, Euskal Errepublikarako hautagaiak bata bestearen atzatik, azkena geure euskal aktore ezagunena eta onena zergatik ez. Gaur baina, Bilbo eta Iruñea hainbat kontu aktualitateari lotuta, eta baita efemerideak ere. Zabaldu ahoa iruntzi dana, berba gaiztorik esan ez dagizun, zarratuko dizut bizia. Bai, aktualitatea, futbola, San Mames, eta orain ikusi duzuen Nafarro aldera joan garera, izan ere, Eladio Silbeti, izan ere, ekintzaile Nafarra Eusko Abertzaleak ekintzako kidea, baina osasunaren sustatzaile, fundatzaile, hau ere gazte fusilatu zuten, orain dela, mendere bete ez den garaiotan, beraz, Eladio Silbetiren heriotzaren urteurrena, gaur, urtarrilaren 16an, asteragoaz. La herida sigue abierta, sigue abierta, sigue abierta, sigue abierta. Wow, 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 wow. La herida sigue abierta. Eta alaxe ikusi duzue, hautagaitza berri bat ekarri dizuegula gaur zer moduz hartuko ote du albiste hau, bere burua hautagaia aurkezten digun, Iruñeko geure analista favorituenak, Iruña Astitz, Gabon asteko eta behin, Itziarri Ituñoz batean eta bestean entzun dugu, azken garaiotan, bere ekoizpenek ez dutelako mugarik, baina baita bere konpromisoak ere. Bilboko kaleetan ikusi dugu egunotan, larun batean nahi zuzen ere, giltza eskuan badugula instituzioei giza eskubideak oinarrizkoenak euskal presonak beterazteko eskatuz, baina ez dakit zenolako saltxan sartu nahi izan duten, baten batek segituan heldu nahi izan dio, ezta kontu honi? Kaixo, Gabon, bai ekine. Bueno, ez da harritzekoa eta ez da gauza berria, ez? Uste dut gainera Itziarri Ituñoren kasuan, ez dela lehenengo aldia, ja La Casa de Papeleko lehenengo denboraldiarekin ere saiatu ziren alako kanpaina bat egiten Twitterren, okerez banago, eta ikusten den moduan eta saioak, hau da, telesaileak izan dituen denboraldiak eta gero, argi eta garbi dago, huts egin dutela, eta inork ez du, kasu honetan inork ez du aipatu, Berlin telesailean ere, agertzen dela kasu honetan, ez? Pixkat lotura hori eginez aurretik saiatu ziren desprestigio eta boikot kanpaina horri helduta, ez? Eta horrekin lotuta. Baina argi eta garbi dago batzuk saiatzen direla eta gauzaren bat ere lortzen dutela. Edonola ere, Iruñe, aipatu dizugu, hautagaitza bezala irudikatu dugula une batez, Itziarri Ituño, ezagin Nafarreke bizkaitar bat onartuko zenuketen, are gehiago atletiken enbaxadore lanetan ere ari delako, naiz eta BMW eta Iberiak bere katalogotik kendu nahi izan, Itziarri Ituñoren hitz hauek berreskuratu nahi izan ditugu, ze uste dugu euskaldun guztiok Nafarrak barne ongi ordezkatu ditzakeela emakume honek. Bai, bagoaz, herri egiten, oso aintzinetik gatoz, baina bueno, ondino ez gauz salbu, pentsetan du gure kultura eta identitatea ondino ez dagoela bermatuta.
gehiago entzuna dizugu Itziar, ze ondo hitz egiten duen geure euskal aktore ezagunena den honek, baita bere pentsaeraz eta bere identitateaz ere. Txak emon behar dizela zentzu horretan. Ze leku askotan jendeak ez daki Euskal Herria non dauen, nongo azaren, eta bueno, nik askotan topatu nire burua esaten, bueno, zuk esautzen zu Athletic de Bilbao, hori bai, bueno, bertoko ganaz. Hori, azken hori ez dakit, nola ikusi dezakezuen Nafarroatik, Iruñe, bueno, Gipuzkoatik ere bai, Arabatik, egia da, Athleticek baduela gaitasun hori, tira, galdetuko dizut, baina Itziarren azken hitz batzuk berreskuratzen segituko dugu. Bai, segidu behar dugu, gurea bultzatzen, gure bai kultura, kirola, gure egiteko erak, gure euskera, hori fundamentala, ze horrek definitzen gaitu, holan pentsatzen honik, eta bueno, txikiek izan arren mundu globalizatu honetan, gauz ondino irauten segiduten dugu, eta hori gauza handie da. Zer den, Iruñe, Athleticek nahi gabe lehendakaritzarako espota egin dio Itziarri Ituño hori. Lehen aipatzen izun, ezta? Bilbotarra baino bizkaitar bat akaso onargarriagoa, ezta? Euskaldun guztion ordezkari izatearen, ez dakit, aukera hipotetiko horretan? Bueno, ez dakit, eta ez naiz ni izango Busti zaitez, Iruñe, noski baiet. Bustiko naiz, niri txikitan etxean esaten zidaten, bueno, de hecho amonak esaten zidan, claro, osasunak dengatik. Zu izan behar zara, etxeko taldekoa, eta nik ikusten nuen telebista, eta ikusten nuen ze taldetan daude nafar gehiago. Ni izan nintzen talde horretakoa, hau da, Athletikekoa. Edo nola ere, Iruñe, Itziarri Ituño, sare sozialetan zu jaioa zarela, Itziarri Ituño, zein da? Zein da Itziarri Ituño? Ze askorentzat aipatu dugu, ez da, telesail ezagunak, baina Itziarri Ituño sare sozialetan esan genezake mundu mailan euskaldun erreferentzia askoena dela, eta ez da, ez txantxetako kontua, ez da? Bai, lehen aipatu dut, boikot kanpaina bat abiatu zutela La Casa de Papelen lehenengo denboraldia martxan jarri zean, okerezoan nago, bigarren denboraldia ez ikusteko deialdiarekin, bertan Itziarri Ituñok parte hartzen zuelako, eta esan daiteke nazioartean La Casa de Papel izan dela, bera Lisboa bezala edo lehenago komisarioa bezala ez, ere egiten du grazia pixka bat, hor sareetan ere ikusi dugulako nola egiten zioten erreferentzia eta jendeak erantzuten zien, hombre, zoriona konturatu zarete aktorek paper bat egiten dutela. Eta iruditzen zait, horri esker asko lagundu duela ez, Itziarri Ituño aktore bezala ere nazioartera ezagutzeko, eta berak aipatu duen bezala ere Euskal Herria eta hemen dugun kultura hizkuntza barne zabaltzeko, ez, ordezkari moduko bat izateko. Eta horrekin, uste dut orain landuko dugula, Twitter aipatu duzula ere, ikusi dela nola kanpaina honek zenolako eragina izan duen, ez, eragin zuzena Itziarren, lanean nola baita esatearren. Saiatu izan direlako, aipatu dugu, hainbat izan direla, nolabait bere irudi korporatibotik aldendu arazi nahi dutena orain Itziarri Ituño, baina elkartasun mezuei dagokienean bi ekarriko dizkizuegu izan ere ugari izan dira, ezta? Euskal kulturgintzako hainbat eta hainbat, kazetariak, hau eta beste, gustatu zaigu Oiana Bartrak ekarri digun hau, hemen ikus dezakezuen bezalaxe, zoritxarrez aurrez ere ezagutu izan ditugun kasuak direlako, baina Itziarri Ituñorekin ez da lehen saiakera izango. Gustatu zaigu baita ere, Ane Lindane humoregileak Bizkaitik bertatik egindako iruzkin hau, esanez goraipatuz Itziarri Ituñoren jarrera, konpromisoa mugari gabe, ez delako ez atzean geratzen, eskuzabala delako oso Ituño anderea, eta edozein aldarrikapen edo beharrezkotzat joden toki guztietara joateko jarrera izan duela eta eskuzabaltasuna. Kortea bera ekarreneko genuke izan ere, Ane Lindanek esango duzu eta zer pleiatu nahi izan du Ane Lindanek isa
sare sozialean. ¿Sabéis qué? Que os podéis ir todos a la mierda. Bueno, Bilboko alkate bezala paperak, zenolako paperak eskuratu izan dituen Itziar Ituñok eta guztiak bikain bete gainera ipatu duzu, komisario bezala, Polizia Espainiarraren komisario lanetan ikusi dugula Itziar Ituño, hain zuzen ere Atletiken eta Errealaren derbian bertan ohorezko sargea izan ez duen Polizia Espainiarra bera. Tira, Euskal Herriak zenolako gaitasuna duen beste behin ere aktualitatea bere baitan biltzeko, ertz guztiak elkartu zaizkigu asteburu honetan, Iruñe? Asteburu berdinean, egun berdinean eta hiri berdinean. Eta hori horrela izan da. Ez dugu ahaztuko Zuriñe Rodríguez kazetari eta ikerlariak Hamaika Telebistan Maider Galardirekin batera analista lanak egin zituela, joan den larun bateko zuzeneko horretan, eta ene bada, azenolako irain sorta, irainak gainera era guztietakoak, misoginoak, matxistak, eta baita maketofoboak ere, Maider Galardik izendatu duen moduan, Rodríguez abizena tarteko Euskal izenarekin ere hainbat irain jaso ditu. Blokeatzen aritu behar izan dugu, Iruñe azken orduotan, blokeatutakoak egunka troll izan dira, badakizue alakoetan normalki izen abizenak ez dituztela erabiltzen alako erasoetan aritzen direnak, ezta? Bai, hori da, eta gainera nik uste dut hemen ere pixkat umore aldetik hartuz gero nola duela urte batzuk Urteizarrean eta Gabonetako afarietarako prestatu ziren el bingo cuñado deitzen zena, ez? Hola, pues esaldi ezberdinekin edo ekintza ezberdinekin, pues berdin egin zezaken Zurinek eta egia esan oraindik orain sare sozialetan publikoki politika eta ikuspegi kritiko minimo bat duen edozein emakumeri edo emakumeek jolastu dezake bingo horretara. Egin diate iruzkin matxistak. Osea, eske egiten duzu linea eta bingo eta dena. Joko horretan badirudi asko direla, animatu zaizkigunak, eta tira, Hamaika Telebistako emakume kazetariok hainbatetan pairatu izan ditugu alako kontutxuak, baina oraingo honetan Zuriñe Rodríguezek, tira, musean joko erabateko eraman du eta zoritxarrez, azken orduotan hori da ikusi behar izan duguna. Azkarra aipatu nahi genuen, baina BMWek bere irudi korporatibotik aldendu nahi izan duela, Iberiak ere Itziar Ituñori dagokionean, edo nola ere zer esan eman du baita honek ere ikus dezakezue agiria kaleratu duela, Lurrautok, EAEko BMWren konzesionario nagusia den horrek, lastima, BMW bat bertan erosteko asmoa bazenuten orain, izango duzue alako kontraesana, edo nola ere, BMW enpresak Alemanian du jatorria, eta zer esana eman du, akaso Europan mundu gerra atzean utzi eta gero, enpresa askok barkamena eskatu behar ere izan zutela, besteak beste, estatu faxistek garatutako esklabutza sistematik ere etekin atera zutelako, etekin ekonomiko handia gainera. Deigarria da, baina, BMW-arekin ez bezala, akaso Espainiar estatuko bestelako enpresa batzuk ez dutela alakorik egin behar izan, besteak beste ez dutelako horretarako bete beharrik izan. Faxismoa batetik eta bestetik, eta Zuriñe Rodríguez aipatzen genuela kasu honetan Iruñe. Ikusi dugu eskuin muturrak provokaziorako joera izan duela, eta saiatu direla zentzu horretan nola baiteko provokazio edo gatazka lertu arazten, bai Bilboko kaleetan eta baita Miarritzen bertan ere ikus dezagun.
Iruditu zaigu Kadizeko haurren txirigota honek hobeto azaltzen zuela, eskuin muturreko talde honek Biarritzen lortu nahi zuenarekin, Josu Urrutikoetxea berriz ere saltxara ekarrita, ez dakit Jordi Ebolerekin dokumental elkarrezketa hori asmatu ote zuen horretan Urrutikoetxea jaunak, baina tira, egina dago. Zentzu horretan galdetu nahi nizun zenola elkartzen zaizkigun gauzak, eta abiatu, samamesen abiatu dugu gaurko analisia, eta bukatu berriz Iruñaren bihotzean, Nafarroaren bihotzean, Osasunan. Gaur, hain zuzen ere, deigarria da gertatzen ari den guzti honekin, zenolako efemerideak etorri zaizkigun, naizen agerkari digitalean bertan ikusi dugulako, Eladio Zilbetiren referentzia nola berreskuratu duten, hain zuzen ere urtarrilaren 16 batez fusilatu zutelako, gerora berreskuratu izan zuten gorpua eta Iruñeko hilerrira eraman, baina Eusko Abertzaleekintzako kide izatearekin batera, Nafarroan erreferentzia bazen, Iruñerrean erreferentzia bazen, bere anaiarekin batera, laguntaldearekin batera, kirolzaleak eta Osasunaren sortzaileak, baten batek, ez baldin badaki Osasuna izenaren ondi datorren, begira, ezta? Faxistek fusilatutako Eladio Zilbetiren gandik. Goazen aurrera pentso bat ikustera, ze berreskuratu dugun ezurren memoria. Eginak dauden lanak dira hauek YouTubeen dituzu, baina akaso gorritxoen historia eta oraindik ere zabalik diren zauri horiek berreskuratzeko baliagarri izan daiteke. Zabaldua hoa iruntzi dana, berba gaiztorik esan ez dagizun, zarratuko dizut bizia. Iruñastitz, Eladio Zilbeti, beste zenbat eta zenbat fusilatu, Osasuna, Nafar gizartea, zure daitza. Bai, azken hamarkadetan ez ikusi da nola alda politikoa egon den edo gauzatu den Nafarroan, eta nola ere joan garen ikusten edo konturatzen horrela haundiak ziren espazio edo entitateak nolabait esatearren, kasu honetan Osasuna bere jatorriak, benetako jatorriak zeintzuk diren, ze askotan aipatzen da, historia egiten dutela garaitzen dutenek. Orduan garrantzitsua eta interesgarria oso da jakitea norberaren tokiko benetako historia edo behintzat bialdetako historia. Eta kasu honetan hemen Eladio Zilbeti daukagu, normalean Osasunarekin ez duk aipatuzu Osasunarekin lotua izan dela, baina ere esan beharra dago Iruñeko bizitza soziopolitiko-kulturalean ere nahiko nabarmena zela bere presentzia eta bere ekintza, baina tira aipatu duzunez Osasunaren kontua iruditzen zait garrantzitsua, ze bere garaian ere egon zen nolabaiteko istilua edo norena ote zen ideia izena aukeratzeko, eta argi dago edo badirudi Eladio Zilbetiren ideia edo proposamena izan zela, besteak beste ez, hasierako sortze prozesu horretan parte hartu zuelako. Gerora gertatzen da, beti leku guztietan gertatzen den bezala, behin bat ja presente ez dagoela, ezin du bere burua defendatu, berea dena aitortza hori eskuratuko, baina egia da Eladio Zilbetiren anaiak ere zer esana zuela, ze pensamiento navarro nola baiteko argada plazaratu zuen, iritzi artikulu bat plazaratu zuen, Osasunaren izena
berea izango balitzu bezala aldarrikatu, zau da, el adios Silvetirena. Ba, Orduan, esan dakoa. Beti onena ezagutzea nondik gato eta ez bakarrik konformatzea ematen digutenarekin pixkat gehiago arakatzea. Ederki, ba, alaxe, gaur ikusten duzue, zenolako jauziak ari garen egiten Euskal Herriaren metropoli batetik bestera, Iruñe, izango dugu berri gehiago hori datorren astean, eskerrik asko, gabon pasa. Zuei, aion. La herida sigue abierta, sigue abierta, sigue abierta, sigue abierta. ¡Wow, wow, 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 wow! La herida sigue abierta, sigue abierta. Dreams of war, dreams of liars, dreams of dragons, fire, and things that will bite. Yeah! Sleep with one eye open. Could be your pillow time. Exit right. Enter night. Take my hand. We're off to Never Ever Land. That's so funny. Eta munduko atalari zabaltzeko aukera eman digu bestain ere Trump presidenteak Kaukusean garaia atera da esango duzu ze de montre ote da Kaukus hori nabari da bai House of Cards ez duzuela ikusi akaso tira honek esan nahi du etxe zurirako lasterketari berriz ere ekin diola nork eta Trumpek kristona liatu eta gero Estatu Batuetan dena delako posible hori baita Amets Amerikarra, akaso? Tira, gauzak honela. Munduko atal honetan, Estatu Batuetan etxe zurian nor sartuko ote, garbi dagoena da, Biden presidenteak, bere aurrekari demokratek bezalaxe, bere gerrazaletasuna, bestein ere frogatu duela, Yemen bombakatu, Palestinari lagundu ez, zenolako interesak beste behin ere ekialde hurbilan. Garbi dagoena da, interes ekonomikoak ere badaudela, eta tartean da besteak beste Gipuzkoako enpresa nagusenetarikoa, makina erremintan bakarrik ez, lurraldeko enpresa boteretsuena baita CAF, eta Israelekin dituen harreman komertzialak eteteko eskatuz hainbat eskaera izan ditu, baita langileen aldetik ere, tira, Gipuzkoako foru aldondi txit gorenak, baina urrizko domina eman izan dio Kafeko presidenteari egoera ezin hobeagoan, une ezin hobean, eta hazen olako itxura Gipuzkoa plazan, dantzariz beteta, Urbeltz jaunak espreski diseinatutako ezpata dantza zabala, ohiko dantzari baina gehiagorekin, erdigunean omenduak Gipuzkoako presidentea Miren Mendoza eta Kafeko burua eta inguruan berriz izugarrizko zalaparta, Palestinarekin elkartasunez ekimeneko kideek deituta. Euskal Herrian esan da bezala, aktualitateak ez duetenik. Eta pentsatuko duzu Fermin Muguruza Katalunian, herrialde katalanetan erroldatu ote zegu, kasik denbora gehiago igarotzen duelako bertan akaso hemen baina izue aitzakia ederra bilatu dute honai gunetan,
vinilo berezi baten aurkezpena, ostiral honetan bertan La Descomunal gunean, izenak berak dioen bezalaxe, ekonomia sozialetik sortutako gune erraldoi horretan gainera, David Fernández kazetariarekin, beste batekin batera egingo du aurkezpena, vinilo berezia, besteak beste bere garaian herrialde katalanetan egiteko zuen jira hori zensuratu egin ziotelako, akaso Itziar Ituñorekin egin nahi duten antzerako zerbait, Muguruza jaunak hainbatetan sufritu duela, tira, horri buelta eman, behaldea eta viniloa aste honetan bertan aurkeztuko dutena esan da bezala, Bartzelonako La Descomunalen izango den aurkezpen horretan. Pues igual erabiliko nuke esan dizudana, igual enpaderatua. Beldurri gabeko emakumea. Hitz faldu deskribatzeko, ez dakit, ni imaginatzen dut lotzagabia pizkatzen gaizki gelditzea. Era absoluto y puro rock and roll. Lu oso zala errebelde. Agian hori, kausari gabeko errebelde. Kausarik bazuen bai Lu Olanguak eta Euskal Rock erradikalean referentzia nagusi izan zen emakumearen heriotzaren urteurrenare bada gaur. Lu dokumentala duzue, YouTubeen arakatu besterik ez, Zarauzko talde bikain batek ekoitzitako dokumentala gainera eskura duzuena, bere heriotzaren urteurrena gogora ekarri digu gaur Euskal Wikipediak, eta guk zintzo gaur geure aktualitatera ekarri dizuegu, eta honekin bagoaz Lu Olanguaren irudi horiek eta omendu nahi izan zuten musikarien zuzenekoaren zati bat ekarritan. Besterik ez, bakizue bihar ere hor bestalean nahi zituztegula, astelehenetik ostegunera iluntzean hemen Hamaika Telebistan kolpez kolpe Antenatikat gabon pasan, bihar arte.